Eta liburu amaitu dudanean, pentsatzen jarri, eta zer rotu zitzaion idazleari hau idazteko, zer bultzatu duen horretara, halako galderak etortzen zaizkit. Ze arrazoi ezkutukorengatik eman zituen hainbeste ordu, bere bakarrean, esaldi hori txukundu, personaje hura azkeneraino ito, hitz galdu hura berreskuratzen. Pentsatzen jarrita, ez nuke asmatuko arrazoiak zehazten. Izan daiteke zerbait zuela esateko, izan daiteke barruak usteko, izan daiteke nahi zuelako, izan daiteke bizitzan beste ezerrez, eta gutxienez idazlea izan behar zuela. Edo bizitzan egin beharreko 3 gauzak egin gaberik hil ezina, seme alabak ekarri, zuhaitza landatu, eta liburua idatzi. Lehenengoan onartuko ez dituzten arrazoiengatik ere izan daiteke. Arrakasta, dirua, amodioa edo ospea. Pentsatzen jarrita, ahazturaren aurka ere idazten da. Pentsatzen jarrita, idaztea testigantza jasotzea da. Esperientzia edo jende, garai, talde batena. Idazten da gogoratzeko gero, behin bizitakoa berriz bizitzeko, ez bizitakoa irudikatzeko, pentsatzeko edo amesteko. Pentsatzen jarrita, heriotzaren kontzientziak, egunen batean hilko garenaren jakintzak sentiarazten gaitu bizirik. Eta bizirik sentitzearen ondorioetako bat da idaztea. Gure beldur, kezka, amets eta arazoak idatziz jaso nahi izatea. Biharko arkeologoentzat testigantza bat uztea. Idaztea, hiltzeko ziurtasunari harresiak jartzea bezala da. Pentsatzen jarrita, bizirik dagoenaren kontzientzia duenak idazten du. Zaldiek ez dute idazten, arrainek ere ez. Pertsona da idaztera jartzen den animalia bakarra. Pentsatzen jarrita, norberak beretzat ez ezik, besterentzat ere idazten du. Los momentos más felices de mi vida fueron los que pasé contigo. Si tú los hubieras compartido. Batez ere besteentzat idazten du. Pentsatzen jarrita, sortzaile oro ez alda ausart, burugabe edo antuzte bat. Hala ez izatera, nola pentsatuko zuen bere lanak guretzat interesen bat izan behar zuela. Pentsatzen jarrita, neurrigabea da idazlearen egoa. Pentsatzen jarrita, balda sortzaile humilik, bere lana txarra, balio gutxikoa, talenturik gabekoa dela pentsatzen duenik. Pentsatzen jarrita, hobenago isilik. Pentsatzen jarrita ordea, arroenak heriotzari kontra egiteko idazten dutenak iruditzen zaizkit. Inozoena da, bere haragia galduarren, bere lana edo bere arimaren zati bat bizidunekin geldituko dela pentsatzea. Heriotzari kontra egiteko idaztea, ez da heriotzari kontra egin ahal balitzaio ere. Elduren duen heriotza, eta eure begiak ukanen dizkin, egun sentitik gauera arte, lo egin gabe, gor, damu zahar edo bizio absurdu baten gisan laguntzen gaituen heriotzonek. Ire begiak, hitz utxal bat izanen ditun, oihu isil bat, isiltasun bat. Horrela ikusten ditun goizero, eu bakarrik ispilu aurrean makurtzen aizenean. Hoi esperantza maitea, egun hartan jakinen dinagu guk ere bizitza aizela eta ezereza aizela. Guztiontzat din heriotzak begirada bat, bakoitzarentzat bat. Huelen y rondan las cabañas, vendrá la iguana viva a morder. Pentsatzen jarrita,
Bertolt Brechtek zioen moduan, hiltzeko modu ugari dago. Eta bizitzeko ez dakit modu ugari dauden. Denok ere ezberdin, baina antzeko bizi baikara. Pentsatzen jarrita, idaztea eta irakurtzea gure bizitzak ez ezik beste bizitza batzuk ere bizitzea da. Baina pentsatzen jarrita, ez dut ezagutzen hilko ezten idazlerik. Are gehiago, ezagutzen ditudan eta gustatzen zaizkidan idazle askok, heriotzaren aurka idatzi arren, euren buruen aurka egin zuten biziak alduz. Pentsatzen jarrita, ba alda bizirik hil baino lehen. Jendeari gustatzen zaio jakitea batzuk ondo bizi direla. Eragin estimulagarria du horrek. Beren buruari esaten diote, agian neuk ere egunen batean. Norbera izorratuta egon daiteke, baina errazago eusten dio pentsatzen duenean norbaitek bizitzaren ederra gozatzen duela. Efektu lasaigarria dauka, soziologikoki konprobatuta dago. Bestela, hau da, ongi bizitzeko modurik ez dagoela eta mundu guztia izorratuta dagoela pentsatu ezkero, etxiak joko luke Kristo guztia. So smile, smile, smile.